honetan, itxuraz betetako mundu batean, no maskarak bertutea eskutatzen duten, eta benetako funtza. Jende faltzu, eta ez egiala topatzen duzu, egun eder baten argi kristalinoa, beren eskutuko gaiztakeriarekin estaltzen saiatzen direnak, hitz gozoekin eta irribarrera kargariekin, arreta galtzearen konfiantza lortzen dut eta ezer saltzen aditu bihurtzen dira, hitz utzekin kikiratza duen batekin, ispilu itxurazko fatxada, txiki horren atzean deren gaiztakeria eskutatzen dute, bizilagunen mespretzuz beren gezurra, eta kezkak simpleak eta eskorrak dira, eta edukiz begiratzen diet, orduan desagertzen da haien xarma, badakidalako haien bihotzak ez direla garbiak, eta hautziz beteta daudela, beren irribarea faltsua da, haien begiak ezurra dira, haien adizkidetasuna traidorea da, haien keinuak engainagarriak dira, zer kezkatzen ditu oraindik apaltasun pixka bat badute, aurrera egiten jarraitzeko, badakit ez dagoela maitasunik haien harinetan, itxurak bakarrik, beraz inguruko munduan benetan eroso sentitzen badira jarraituko dute bere. Trikimailu faltsuekin eta ohiko gezurrarekin azkenean, lehenago edo beranduago agerian geratuko dira, eta errealitateak beren lekuan jarriko ditu benetako jendeak, ez dielako denborarik emango, eta miseria absolutuan murgilduko dira bakardadearen eta damuaren artean, markatutako bideak jarraituko dut, gidatzen hauen egiaren inguruan, nire bizitzatik kenduz pertsona toksikoak, pertsona faltsu eta ainagarriak, itxuraz betetako joko perbertso baten arauen menpe daudenak, eta mundu honetan horrelako jendea dagoela jakiteak, min ematen didan arren ez diet utziko nire bizitza baitzen eta iluntzen beren presentziarekin, gurekin batera doan argi preziatu hori eta hori guztia. Errespetu sakonenarekin. Errespetu sakonenetik.